Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Sabina deitzen naiz, 24 urte ditut eta aiziritzeko naiz. Eta ni Martia, 27 urte eta arberatzeko naiz. Eta eguzue, non dago kokatuta Zangotza? Zangotza Nafarroko ekialdean dago, Aragoi ondoan, justo. Pirinetatik gertu, Pirinetako hegoaldean eta Tafallako iparraldean kokatuta. Populazioari dagokionez, zenbat pertsona bizi dira bertan? Berez erroldatuta 4.980, baina bizi urtean zehar ez asko. Gero uda nabari da jende gehiago datorrela. Azkenean, hemendik kanpo ikasten duten gazteak bueltatzen dira uda hemen pasatzeko. Eta... Ez hori gazteak, Iruñan bizi direnak ere udan bueltatzen dira, haien herrietara uda pasatzea. Eta zuen biztanlegoatik gazteak ugari dira? Kontsultatu dugu eta 0 eta 12 urte artean badaude 450 erroldatuta. Eta 13 eta 30 urte arteko gazteak dira 974, esan ziguten. Eta herriak badu bizia, kaleko bizia? Berez ez. Udan bai, baina urtean zehar ez dago bizi handirik. Adibidez, astelen normal batean neguan kaina bat hartzera joaten bazara, ez duzu inork ikusiko. Bakarrik ikusiko duzu egunero kafe hartzera ateratzen den jendea, eta listo, edo lanera joaten den jendea eta jazta. Baina normalean gazteak bajeretan sartzen dira sozializatzera, edo peñatara, bakarrik peña bat dago, baina bajeretara joaten dira, edo peñara. Eta beste gazteak Iruñan bizi dira, edo beste hiri batzutan. Udatik kanpo egia da ere, asteburuetan bai jende gehiago ikusten dela kaletik. Ez dela bakarrik udan jendea ikusten, baina hori bakarrik asteburuetan, udatik kanpo. Eran dezakegu, astetartez ez dagoela sobera mugimendurik, baina asteburuetan bertze kontu badera. Bai. Beraz, hemen Amikuzen gira, herri hainitz konposatzen duen eskualde edo jaiten da eskualde bat dela, eta grabaketa hau pasatzen da Dona Paule herrian, pixkat herri zentrala da Amikuzen Dona Paule. Zenbat jende bizi da herrian? Beraz, Dona Paulen 2.000 eta Amikuzen 10.000. Horietatik zenbatzu diren gazteak? Ez nuke gaiten alzon bat gazte baden, baina badira hainitz. Badira eskola hainitz, 2 liceo, 3 ikastola uste dut, eta da. Herritarren bizimodua zein da, hola laburbilduz? Laburbilduz, herritarren bizimodua astean zehar lana, eta asteburutan gazteak badute kirola edo dantza, musika, eta Dona Paule ere bizi den herri bat dela erraiten nuke, beraz ostatu hainitz bat dira, eta beraz asteburutan denak elkartzen gira plazan
elgerrekin jateko eta untsa pasatzeko. Berez, bertako lanak zeintzu dire, hola, nekazaritza, laborantza edo zerbitzuak? Bai, batez ere osasun arloan badira lan hainitz, argintzan bada, laborantza ere bada, eta horiek dira jain nuke lanbide orokorrenak. Gazteen bizimodua, hola, egunerokotasunean? Ebe hau da, astean zehar eskola, estudioetan direnak abian dira pixkat junago, Bordale, Baiona, Egi Handietara, eta asteburutan sartzen dira berriz, eta elkartzen dira edo kirolan, edo ostatuan denak elgarrekin. Ongi kokaturik dago herria geografikoki? Iparraldean, Amikuse pixkat zentrala da. Badugu alde batetik Siberua, bestetik Biarnoa, eta kostaldetik, Baionatik eta ez gira inbeste urrun ere. Gero hegoaldea pixkat urrun da guretzat. Zer herriko gazteekin duzue harremana gehienik? Denekin, janen duke. Dependitzen du ze kiroletan engaiatuak giren, ze elkartetan. Adibidez, ni gaztetxean kide naiz eta ene herriko komitean ere. Eta dantza ere egiten dut, beraz horiekin batez ere, baina dependitzen du. Aipatu duzu zerbait, baina orduen herriak bizi sozial handia du? Bai, janen nuke bai Dona Paule eta Amikuse biziki alaia eta bizi den herri bat da, eta egia gaztea zirelarik ez zirela sekulan enuatzen. Eta ingurugirari dagokionez, nola eskribatuko zenukete ingurua? Ederra da zuen ustez? Bai, guretzat bai. Guretzat bai. Zer esango dugu? Udatik kanpo oso berdea da ingurugiroa orokorrean, baina orain uda llegatzen ari dela ikusten da zelaiak horiago ikusten direla. Baina paseo bat ematen baduzu hemendik kriston zelaiak ikusiko dituzu. Oso polita gainera. Aurrerago galdetuko dizuet pixkat, hemen txoko politak aurkitzen ditugun. Gazteen kontzientziazioari dagokionez, errango zenukete gazteek baduzuela edo baduzuela ardura ingurua zaintzaren alde? Edozein lekuan bezala denetarik dago. Gure inguruko jendeak egia da bai dagoela kontzientziatua honekin, baina ezagutzen ditu jendea ezetz. Kontziente gara, hemen etortzen bagara ez dugu zaborrik utziko, ez zaigu normala iruditzen, baina hori, Endikak esan duen bezala denetarik dago eta urtegira joaten bazara zaborra ikusiko duzu, baina ez bakarrik gazteena, mundu guztiak izan behar du kontziente honetan. Hori da. Eta hori. Eta badugu mugimenduren bat gai hau jorratzen duena? Orain hasi da mankomunitateak etxeetatik kontenedore marroiak banatzen eta pixkat herrikoak kontziente izateko birziklatzeko eta baina ez dugu ezagutzen beste mugimendu handirik herrian. Eta lagun giroan izaten dituzuen konversazioetan ateratzen dira gai hauek? Normalean ez, baina bai ikastolan eta eskolan asko lantzen dela gai hau eta asko kontzientziatzen digute. Bai, horregatik ez zaigu normala iruditzen zaborra beste lekuetan uztea. Egia da, adibidez, gure alteko elkarrizketetan bai ateratzen dela askotan esako urtegiaren gaia. Bai. Ez dago kontzientzia honi buruz hemendik kanpo, baina arrisku handia dugu esako urtegiagatik. Txikitatik hasi gara beldur honekin eta Zangotzatik kanpo bizi den jendea ez du arazo hau ezagutzen, ez da ezagutzen ere. Eta beldur handia izaten da, hori izatea. Eta Iruña herrian edo Zangotzatik kanpo bizi den ikusle horreri, kontatu duzu pixkatu zer den gertatu dena esako urtegiarekin? Martzinak bere urtean erabaki zuen urtegia handitzea
eta arrazoi ekonomikoengatik. Eta orain mendi magala mugitzen ari da, eta bueno, ez bakarri izangotza, baizik eta herri pilo bat arriskoan dago urtegia lehortzen bada. Engatik izan zen ere, Bai. arazonengatik. Herri polit eta inguru ederra duzue? Zuek eganen duzue, nik eganen nuke baiet, bada denetarik, bada natura presente dela egiten alda, eta gero arkitektura edeka ere. Inguru giroari buruz ardura badute bertako gazteek? Ez nuke denentzat hitz egin nahi, ene ustez inguru giroa, ingurumena aipatzen den solas bat da, gaur egun, erronka nagusizat bezala hartua dena. Baina egia ez dela hausnarketa talerik edo zerbait solas hori sakontzeko edo mai gaineratzeko. Nola ikusten duzu egoera, edo zu konkretuki, nola ikusten duzu egoera? Nola ikusten den egoera, dena den aipatzen den gai bat da, beraz, jan nahi du, denek badutela olako kontzientzia bat sortu dena, beraz hori ongi da. Orain ikusi behar da ekintzetara noruntz goazen, bai individualki ene ustez jendeek partez ulertu dute behar zirela gauza batzu egin, ekintza batzu, izan bere izketan edo kasu emanez ez lur errekauntara botatzea izan ondarkin batzu edo beste. Hori egan genezake ulertua dela, baina behar da automatizatu ala ere eta behar da azkartu. Baina gero, zer egiten alden lujaldean hori agian ikusi behar da kolektiboki nola antolatzen algiren. Eta aski positu boniz, lujaldean ez da gaztean hitzono talde horretan, baina Amalia taldea sortu da, eta talde horretan, elkarte honetan, bada inguramenari buruzko talde bat. Bahne naiz eta sortu dugu baratze partekatu bat, egiten dira ondarkin biltzeak oianean, badira olako ekintza batzu sortzen ari direnak. Orain sasoin edera da, Covid garaia janen dugu momentuz gibelean dugu, eta ari dira olako ekintza batzu sortzen, beraz gazteak ere urbilduko dira, eta aski positibo. Berez, erranduzunez, gazteak bai solasten zatela aldaketa klimatikoari buruz, dala? Aldaketa klimatikoa ez dakit, baina beste lotuak diren gai batzu, tokiko elikadura jatea, gaztetxean adibidez aipatzen da, baskari bat egitean, antolatzean, nun erosten ditugu mozkinak, edo uraren kontsumoa. Piskat ez zuzenki, baina jan nezake aipatzen dela beste inguruan den solasa. Zer da zuri gehien kezkatzen zaituena? Ene ustez gai horretan ez gira gu bakarrik, bada beste nivel bat gorago dena edo handiagoa dena, mahazo handi bat dena eta azkenean guk indaja egiten dugu, eginen dugu, baina ikusi behar da nola iraultzen den ere handiagoa den mahazoa, globalizazioa handian. Berez, erranduzunez, behinpin gazteen artean eta bada pixket kontzientzia bertako produktuak konsumitzeko. Laborantza egi bat gira, laborantza eskualde bat, eta ezagutzen ditugu laborariak, eta bada olako lotura bat egiten dena, bai. Ez gaitu kentzen noiztenka ari girela beste kontsumo baten barnean, bainan, bai janezake baiatzen. Haur eta gazteek, zaukera dituzte ikasketak egiteko? Gehien bat haurrak eskola publikora jaten dira, gaztelaniaz izaten da eskola publikoa, eta gutxiengoa ikastolara etortzen gara. Eta ikastola bukatzean, DBH arte dago euskaraz egiteko, eta gero batxilergoa institutora jaten dira gehienak,
eta beste batzuk Iruñara joan behar gara D ereduarekin jarraitzeko, batxilergoan. Eta, bueno... Ez dugu aukerarik bertan batxilergoa D ereduan ikasteko? Ez dago aukerarik, eta orain ari dira mugimendu berri bat sortzen, batxilergoa D ereduan Irunberrin jartzeko. Hurrengo ekainaren 16an egingo da manifestazio handi bat Irunberrin, hau eskaintzeko, eta ez bakarrik Zangotzaldeko jendea joateko, baizik eta Agoitzeko jendea eta Erronkariko jendea ere joateko. Azkenean arazoa ez da bakarrik gurea, ondoko herrietako jendeak ere arazoa du. Euskaraz ikasteko bakarrik Irunberrin dute LH arte daukate Irunberrin, euskaraz. Gero Zangotzara etorri behar dira. Hori. Eta beste herrietan ez dute ez da... Ez da eskolarik. Eskolara edo ikastolara joateko Zangotzara jaitxe behar dira. Gusten dugun bezala, ez dira herri txikiak ere ez, Irunberri, erran duzu bezala Erronkari eta egoera berdinean daude, ez? Bai. Jarraituko pixkat ikasketak herrian aztertzen, nolakoa diren. Ohikoena zein izaten da, ze hizkuntza eredu hartzen du jendeak bertan? Hau modeloa denez, eredua denez, kontzertatua da eta horrek egiten du jende gehiago joatea eskola publikora, gaztelaniaz ikasten dela, hor. Eta azkenean hemen oso jende gutxi gatoz. Eta gero hemen DBH bukatzean batzuk erosotasunaren gatik hemen geratzen dira eta batxilergoa jarraitzen dute gaztelaniaz. Institutuan. Guk egin genuen joan da etorri Iruñara egunero autobusez eta hori ere gastu bat da, ez bakarrik ekonomikoa, baizik eta nekea eta psikologikoa. Azkenean goizeko 7-4 gutxitan ateratzen ginen hemendik eta ez ginen ona bueltatzen arratsaldeko 4:00 arte. Eta ordu horretan bazkaldu behar genuen, gero ikasi eta ez genuen beste gauza egiteko denbora. Eta ikasketa hautaketari dagokionez, behin bigarren hezkuntza, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatuta, jendeak edo gazteek zer hautatzen dute? Zerekin segitzen duten? Belaunaldiaren arabera ere. Gure belaunaldian bai gehienak unibertsitatera joan ginela, baina badago denetarik. Nik uste belaunaldia baino, uste dut generoa da... Ere influentzia boka. Hori da. Azkenean neska gehienak bai jarraitzen dutela unibertsitatean eta mutil batzuk bakarrik jarraitzen dugu unibertsitatera joaten. Hori batxilergoa egin ondoren. Baude beste gazte asko, gehienak mutilak, hemen DBH bukatzean jarraian goi mailako zikloetara sartzen direla. Azkenean Irunberrin hemen hurbildu dugula goi mailako zikloak daude mantenimendu... Elektrizitate. Azkenean zonalde industrial batean bizitzeak ere influentzia du ikasketetan. Adibidez, ni industria batean lan egin ez nahi badut, joango naiz unibertsitatera edo Iruñara ikastera. Baina beste pertsona batek industria batean edo industria arloan jarraitu nahi badu, goi mailako zikloa egingo du eta hemen badago aukera hori. Eta eraten duzunarekin segituz, industriak edukitzak noski eragiten du, ez? Gazteak ere bai, lan aukerak bertan edukitzea? Bai, gehienak, goi mailako zikloak egiten dituztenak hemen geratzen dira lan egitera, fabriketetan. Azkenean ohikoa da, unibertsitateetan ikasten dutenak, azkenean hemen ikasten ez dutenez, ohitzen dira hemendik kanpo joatera, eta gero itzultzea zailago da. Baina udan ere badago aukera handia fabriketetan lan egiteko, besteen oporrak betetzeko eta ohitura dago. Tradizio antzekoa da, gazteetik, txikitatik, 16 urte betetzen ditugunetik guztiak fabriketan sartzen gara udan diru... Eta han ere harremanak sortzen dira. Harreman mota zaila da? Lan harreman motak, baina gazteen artean.
Herriko haur eta gaztek non egiten dituzte ikasketak? Beraz, Dona Paulen badira 3 ikastola, bada eskola publikoa, eskola pribatua beraz, eta ikastola. Eta beraz, ikastolan dena euskaraz egiten da, eta beste 2 eskoletan baduzu aukera elebidun ikasketak egiteko ere. Orduen, nola dago antolatua ikasketa prozesua? Hemen zenbatgarren maila arte egiten alduzue eta gero nola diaten zate? Beraz, 10 ikastola abian da 3 urtetatik 10 urtetara, gero kolegioa bada, eta hor ere badira 2 kolegio amikuzen, hor ere segitzen alduzu elebidun prozesua, eta bada, beraz, ikastolaren segida kolegioa Lartzabalen, nik hori egina eta Martiak ere. Eta hori beraz terminala arte, hirugarren arte barkatu. Eta gero liseoak badira, orduan Dona Paulen bada bat baizik, baina hori berezitua dena, berezitua da laborantzan, eta bestenaz liseoak Baionan dira kostaldean, edo bada bat Garazin ere, liseo orokoja. Eta Baionan bada Etxepare liseoa, eta Maulen ere bada bat, ja. Beraz, Garazin, Maulen, Baionan, eta guk beraz Etxeparen ikasi genuen Baionan ikastolaren segida egiteko terminala arte. Baionara eta gaten zatelaik, gero loitera etxera bueltatzen zate edo han hartu beharra duzu zerbait? Han lo egiten ginuen barkatu, baginuen barnategia Baiona ondoan. Eta gero unibertsitatera? Eta gero beraz, unibertsitatera joaiteko badira 2 aukera, edo abian gira hegoaldera ikastera, euskaraz segitzeko, edo gehienak egiten dutena joaiten dira Bordalera edo Frantziako egi handi batetara ikastera. Edo bada Baionako unibertsitatea, baina arloak mugatuak dira, egiten alda Euskal Fak adibidez, baina nahi baduzu ikasi edo zein beste lanbide behar duzu mugitu hemendik. Hemendik gazte haunitz gaten dire unibertsitatera edo? Orduan, Dona Paulen erranen duke erdiak egiten duela ikasketa tekniko bat, sustut argintza arloan, bastimendu arloan, izan da dintzurgintza, argintza, tindulari eta abar, edo laborantzan, adibidez Dona Pauleko liseora joanez. Eta beste erdiak egiten ditu ikasketa luzeak, baina biziki mankumenan da egitea teknikoki ikastea hemen. Zuze izara ikasten? Nik ikasten dut kine lanbidea, fisio zuentzat, eta hor azken urtean niz. Gazteak gero herrian gelditzen dire bizitzen edo gaten dire hemendik? Dependitzen du, egin dituzten ikasketetaz janen duke. Adibidez, argintza edo zurgintzan ari direnak bai, hemen lan egiten dute. Hainitzak badituzte aitamen enpresak ere, beraz segida hartzen dute, laborantzan berdin, laborantzaren segida hartzen aldute. Eta gero, osasun arloan ere lan egiten dutenek hainitz hemen lan egiten dute azkenean. Eta pixkat arlo horietarek atzeratzen diren lanbideek ez dute baita ezpada hemen atxemanen lana, beraz horiek mugitzen dira edo kostalera edo beste nopait. Hemen nola dago etxe bizitza afera? Erresa da etxe bizitza topatzea gazteek edo garestiek dire? Denetan bezala hemen ari da prezioa igaiten, biziki zaila da atxemaitzea gazteentzat, izan dadin alokairuan edo erostea. Baina bada oraindik aukera ez da hainbeste zaila kostaldean den bezala, baina ari da igaiten. Bada jendea kostaldean lan eta hemen lo egiten duena edo? Badira, baina ez hainbeste, ez nuke janen gehienak direla. Gazteendako badago lan eskaintzarik? Bai, jaiten duen bezala, arlo mugatuetan, baina bada lan. Osasun arloan, ostatu edo zerbitzu
izaiten alda, bastimenduan eta laborantzan. Horiek dira lau orokorrak. Aipatzen duzu osasungintzan eta zer dela eta badago hemen hainbertzeko eskaintza edo? Beraz, bada ospitalea, badira zahar-etxainitz eta gero liberalean. Eta gero bada norberak sortzen duen lana edo? Bai, badira, baina ez dira gehiengoak, baina badira. Beti, eta berda hausartu, zendako ez. Ni laborarien elkarte batean animatzaile naiz. Hau da, laborari taldeak laguntzen ditut beren proiektuetan, baliabideak emaiten eta beren taldearen bizia animatzen. Dinamizatzaile ere jaiten da. Gazte haunitz hasten dire hemen laborantzan? Hainitz ez dakit. Ikusten da tendentzia orokorra hala ere laborariek ez segidarik ukaitea. Hau da, ejetretara ahibatzean, edo aurrek ez hartu nahia segida, edo ez atsemaiten besterik instalatzeko. Hala ere, jan nezaki, nik Ipar Euskal Herria du zautzen. Ipar Euskal Herrian bada dinamika aski eder bat, heldu baitira laborantza munduan eziak izan ez diren jende batzu instalatzen direnak. Jan nezake baratzegintzan, arbolgintzan, eskabaleekin. Eta bat dira hala ere instalatzen direnak, burasuen segira hartzen dutenak, hauek hazkuntzan gehiago. Diotenez, iparralden, hegoalden, baina hobekiago edo hobe ikusita daude laborariak. Laborariak, uste dut biziki ezberdina dela egoera. Nik EAEkoa ezagutzen dut gehiago, elkar lan batzutan ari baikira elkarte batzuekin, hango elkarte batzuekin. Ikusten da hala ere EAN agroindustriak indar biziki azkar bat hartu duela. Eta orduan badela nahasmen bat edo bertako hitzarekin, bertakoa baina industriala dena. Eta hemen hori agian ez da hain azkarra, bada agroindustria, hori benetan bada uste dut. Eta bainan badira dola 30 urte sortu ziren elkarte batzu tokiko laborantza tipi baten aldeko borroka azkartu dutenak. Ahapitz elkarteari, federazioari pentsatzen du, laborantza ganbara sortu zen ere. Izan da olako indar bat emana izan dena. Baina uste dut ez da hobeto edo ez, ikusi hor da, orain hemen ere lan anitz egin behar da, ez da irabazia eta etengabe bagira lehtuak gira huastian aipatutako mahazoetaz. Eta orduan elkarteak egiten duten lana baita ezpadakoa da, hemengo laborari tipiago eta beste desmartxa batean diren laborariak sustengatzeko. Eta hegoaldean bada lan hori ere egiten da, EAN behintzat eta ez dakit konparatzen aldenaz. Zuk ikusi duzu azken urte hauetan igual gutiagora gandela, lehenago jende gehiago bizitzen laborantzaz edo nola? Nik ezakit ikusi dudan, baina xifreak diote, ala ere desagertu direla laborariak. Frantziako xifreetan ahigarria da orokorkie, tendentziaren ustez Europaja da. Galtzen da etxaldeko puru animaleko bat urtero ez baita instalatzen jendea eta gero badira beste faktorean. Ni kazetaritzako gradua oraintxe bertan amaitu dut, eta hemen zangotzan Biaizetara Euskara taldean, Gazte Asanbladan eta Sorgina talde feministan aritzen naiz. Orduan, Endikak eta Leirek kontatu diguten bezala,
beltze bazara ere bai, mugimendu guztietan sartua zaudena. Hori da. Eran bezala, genero berdintasuna aranduko dugu, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Ba, nik uste dut Zangotzan badagoela kontzientzia feminista handia, batez ere bai gazte eta helduen artean, eta orain nik uste dut nabaritzen ari dela belaunaldi txikiek gai hau klasean lantzen dutela, eta hori garrantzitsua da, ez? Azken finean txikitatik kontzientzia hori eta ikuspegi hori izateko, eta etorkizunean zure harremanetan eta herrian hori lantzeko. Gai hauek ateratzen dira lagun kuadrian egunerokotasunean izaten duzuen eztabaida edo konbertsazioetan? Nik uste kontzienteak garela estatu patriarkalu batean, sistema patriarkalu batean gaudela, eta ni adibidez lagunekin bai hitz egiten dugula zerbait berezia gertatzen denean, edo zerbait deserosoa gertatzen denean hitz egiten dugula, baina egia da ia denak neska garela eta normala bezala ikusten ditugu jarrera batzuk, gero mutilak ere normala bezala ikusten dutela, baina ez direla normalak edo deserosoak direla, eta batzutan mutilek ez dute ikusten horrela. Eta lan arloan, orain ni pertsonalki lan taldeekin aritzen naizela, ikusten dugu genero desberdintasun hori batez ere industria arloan. Badira fabrika batzuk badutela berdintasun hori, baina badaude beste fabrika batzuk lan mota batzuk bakarrik gizonezkoek egin aldituztela eta beste batzuk ez. Orduan ikusten da hor genero desberdintasun handia. Azken finean, maskulinizatuta dauden arlo horietan, bai lan harremanetan edo kuadrilletan edo kirolan adibidez baita ere, hor nik uste dut oraindik lan handia egin behar dela, baina pixkanaka nik uste dut lortzen ari garela bide hori eraikitzen. Aurrera pauso hauek emateko, badugu mugimenduren bat, gai hau joratzen duena? Bai, Zangotzan 2018 urtean Sorgina talde feminista sortu genuen. Egia da orain bere indarra pixka galdu duela, baina Endikak eta Leirek aipatu duten bezala gazte asanbladarekin hori berpiztu nahi dugu eta berpizten ari gara. Eta talde feministarekin pare bat martxoak 8 antolatu genituen, gero pandemia etorri zen, eta guztia bezala bertan bera utzi behar izan genuen, baina orain gazte asanbladarekin batez ere berreskuratzen ari gara mugimendu feminista herrian, eta nik uste dut aipatu beharrekoa dela udalak egiten ari duen lana. Orain erasoen aurkako protokoloa berritzen ari dira, eta gazte mugimenduaren aldetik elkarlanean aritu behar gara beraiekin. Proiektu hauek ateratzeko, aurrera eramateko. Hori da, eta orain gazte asanblada jainugunea eta jaiei begira dago, eta protokolo hori aktibatuko dugu, puntu more bat jarriko dugu, ez? Bai. Eta hori batez ere presentzia eta segurtasuna izaten saiatuko gara. Badugu ekitaldiren bat, gai honen inguruan, herrian ematen denik? Urten martxoaren 8an egin da aste feminista bat bezala, eta 8an bai egin zela manifestazio handi bat, baina gero astean zehar egin zen adibidez hitzaldi bat, hainbat emakume lan arloan hizketan egin zutela. Eta hori lehen komentatu dudan desberdintasuna ikusteko. Eta pandemia ondoren espero dugu mugimendu gehiago egitea honen aurrean.
eta ekintza gehiago. Eta horrelako egoera, genero berdintasunen inguruko arazoak ematen den momentu bat, gaua izaten da honetan, besta giroan. Ematen diren horako egoerak hemen, Zangotza mailan? Bai, leku guztietan bezala, zoritxarrez, beti gertatu dira. Eta normalizatuta daude gainera, hori da okerrena. Bai, juergan irtetzen hasten zarenean, ez dara agian kontziente eraso bat jaso duzula, eta gero urteekin konturatzen zera, eraso pilo bat ematen direla, eta honi irtenbide bat eman nahi diogu, ez dakit tailerrak edo protokoloak ematen, hori. Zuk zeuk, ez? Bizi zen dituzu gogoerak eta denboraren poderioz kontumaten zara zer bizi izan duen momentu horretan, Claro, edo agian kuadrillan ez, agian dela zure egune seguruena, zure laguna direlako eta hasten zara komentatzen zer gertatu zaizun aurreko gauean eta agian beste lagun batek esaten dizuko, niri aurreko asteburuan berdina gertatu zitzaidan edo berdina egin zidaten. Orduan konturatzen zara ez dela kasu bakar bat, ez dela egoera normal bat eta Leirek esan duena irtenbide bat eman nahi diogu eta batez ere gune edo leku seguruak sortu nahi ditugu erantzun bat izateko. Hori da. Honetarako. Ze ikuspegi duzue gazteek gai honen inguruan? Genero berdintasuna, lujaldean amikuzen, momentuz ez dugu oraindik talderik hori aipatzeko, beraz ez nakike gazteak zer pentsatzen duten edo gai hortaz. Ene ustez, bada belaunaldiak aldatu dira eta hala ere aipatzen den, behitzat emazte edo nesken artean aipatzen den gai bat da. Aktualitatean ere aipatzen baita, badira iparralde mailan PAF mugimendua kostaldean, izan zen ere entxatu zen iparraldeko koordinaketa bat sortzen, Itaiak indar hartzen du ere lujaldean. Aipatzen den zerbait da, eta dena den uste dut, emazte gisa hitz eginen dut, baina emazte gisa tipidanik hemengo lujalde tipi batzean handiturik senditu izan dira olako ez berdintasunak. Eta beraz badugu bizipena eta orain hitzak eman behar ditugu taldean, ikusiko taldean geroago, baina hitzak eman behar dira eta gero ikusi nola intzina. Amikuzen beraz gaztean izbada, eta usu berdinan gira ikusten izan egiko pestetan, kiroletan, bada nahaspuia eder bat. Eta ikusten da, ez dantzan edo beste kiroletan ez berdintasun bat egiten dela gizon emazte edo neska mutikauen artean. Adibidez, dantzetan ez ginituen berdantzak ikasten, separatuak ginen beti ez ginuen bermomentuan egiten errepika edo kirolan ez da garrantzia bera emaiten neska taldeari edo mutiko taldeari. Badira olako ezberdintasunak eta gero handituta pestetan, nik bizi izan ditut egoera aski bitxiak eta ene ustez amikustak neska anitzek hitzezko erasoak, normalak direnak, normalitatean sartuak direnak eta geizki senditzen zira eta gero baduzu olako prozesu bat, hainbat galdera zuk egiten dituzunak zure buruari, baina mutikoak segur ezetz. Bada neska nola ikusten den, mutikoek neska nola ikusten duten, neskaek ere neskak nola ikusten dituzten, bestan dena, eta nola hitz egiten duzun, nola ahemanetan azkenean. Gutiago sendiarazten, zozoago, ez duzula iritzirik behar, edo ez dela entzuten zure iritzia. Zapalkuntzak, eta segur, ez dira aipatzen, baina segur bat direla ere
bestelako eraso batzu, unkitzeak bestetan eta ez da oraindik ateratzen, nik janezake hemen, Amikuzen, baina bon, ez gira bila batean, ez gira olako leku zoragarri batean gertatzen da. Zuek lagun artean neska mutilak ibiltzen zaten haste? Bai, Sabinarekin ikastolan ginen eta garaien kopurua tipiago zen, gu behatzi ginen gelan, bi neska. Dena nahasia zen, zango baloian ari ginen mutilekin, baina batzutan ez ginen nahizu, bazen. Beraz dena nahas-mahas, dantzan ere denak taldean gira, gaztetxean taldean gira, egiko komitean neska mutiko ere. Bai, oroak dena nahasirik egiten da bai. Eta solasten duzue mutikoekin eta gai hauetaz? Gertatzen da. Bada, depende zehar eman dugun ere mutiko horiekin. Ez duzu, ne ustez ez zira senditzen libre denekin, aipatzeko. Baina, nola ezan, ez da formalizatzen solasa. Ez da jaiten boare orain hitz eginen dugu genero berdintasunaz. Baina oaxak egiten dira. Gero belagian sartu, baina atera edo egon ez dakit. Baina uste dut karaktera dugun pertsonak girela edo nortasuna eta handituz eta hartzen da lekua ere. Gero lan arloan adibidez, igual soldata ezberdintasunei eta ematen da ere bai? Segur badela, iparraldean, gero estatistikek diote, sifrek diote baiet, badela ezberdintasuna, ez dira ezberdinak. Ni elkarte mundu batean lanean egiten dut, beraz ez dut uste ezberdintasunik badenik. Ez dakit. Udaletxe mailan eta bada berdintasun teknikaririk edo... Donapaleun ez da izango, ez da. Baina jakin behar da Donapaule egi 2000 biztanle badira eta hautetsi mugatua bada ere. Hautetxiek lan bat badute ere ondoan, beraz ez da Baionan bezala edo Elkargoan bezala jende anitz eta bakotsak badu egin behar bat. Beraz ez da oraindik postua aipatua ere hemen. Aipatzen da animazioa, gazteak, kirola, badira olakoak, urbanismoa, merkataritza. Ez da oraindik genero historiorik. Hortaz, zerten duzu, bertan Donapaleun igual mugimendu feministako talderik ez dagoela, baina bai igual iparralde mailan edo... Bai, bada beraz, entzun dudanez, badira talde tipiak ere maulen uste dut entzatzen direla biltzen, emazte talde bat. Baina ezagunetan, badugu PAF mugimendua Baiona edo kostaldean, Itaia iparralde guztia hunkitzen duena, GKS-eren hildotik. Eta bazen lehen manifa bat antolatzen zuen talde bat, iparraldeko koordinaketa mailan. Bada pixka bat, orain ikusi behar da nola antolatzen giren, beti gauza bera. Zuk uste duzu bestetako komitean edo egiten diren batzarretan eta emakumeen hitzak baduela gizonek duten pisu bera edo ez? Bai, ne ustez komitean ibili nizela jaberatzeko komitean eta bazen janen dugu, 20 bat gira, beraz 20 bat, aski horrekatua janen genezake eta nola ezan, iniziatiba guztiak ongi etorriak dira uste dut. Ez da egitipiak gira eta animazio bat egitea, aniza eta beraz ideia guztiak hartuak dira. Gero nola hartua den, hori guztia da ere lantzekoa eta nork duen zer egiten. Bada komitean, gaztaroan ahunt bere isia zen zer egiten zuten neskek, ez zer mutikoek, neskek erosketak, gizonek taloak egetzen. Bazen olako naturalki egiten den zerbait. Hausten aldena egun batetik bestera, ez da naturalki egiten.
dantza taldean erranduzu baietz, baina badire bertze gauzek, ez dakit, igual bazkarin bet bakarrik mutikoek hartzen alduten aparte edo lako... Gazteetan ez dakit, baina egiten da. Bada, ostiraletan dugu merkatua Dona Paulen eta badakit bi astetarik gizon talde bat biltzen dela jateko aholtz eta xingar goizean eta kantuz aritzeko. Eta diote naturalki emazteak ez direla etortzen, ateak ez direla etxiak. Behar da galdera beste manera batez egin eta beste galdezketa bat egin. Ez dakit. Agian badira beste adibide batzu ere, ez dakit. Orokorrean, jendea bertan gazteak elkartzen zarete? Orokorrean ez. Orokorrean ez, baina orain... Daude gazte mugimenduak eta daude beste zenbait mugimendu, baina gazteai kostatzen zaie honetan sartzea. Bai gaudela gazte batzuk gustoko dugula honetan sartzea, eta azkenean sartzen garen gazteak leku guztietan sartzen gara, adibidez... Agerraldian, Biaizetara taldean... Hori da, Biaizetara taldean gaude, Sorginak talde feministan... Pertsona guztiak, jende guztiak talde guztietan gaude sartuta eta beti ikusten duzu jende berdinak. Baina beti pertsona berdinak. Orduan batzuk mugimendu guztietan sartuak eta beste batzuk ez da batetan. Hori da. Eta gazten elkartasunik badagoela erango zenukete? Bai, pixkanaka, pandemia ondoren berriz elkartzen hasi gara, eta ez bakarrik jorgan egiteko, baizik eta beste mugimendu mota batzuk egiteko ere. Agerraldikoekin elkartu ginen Biaizetarakoek, AEKakoek, Zangotzako ikastolakoek eta Zangotzako gazte mugimendukoek. Hainbat ekintza egiteko, karri genuen kantak hemen entzutegira, txikientzako. Gero ere bertsolariak ekarri genituen Zangotzako tabernetatik jateko eta kriston giroa atera zen. Baina lehen aipatu dugun bezala, honetaz arduratzen den jendea oso talde txikia gara eta azkenean elkartasun falta bai dago. Elkartzen garenok, pilo bat elkartzen gara, baina gutxi gara. Lehen esan dugun berdina. Aipatu dituzue zenbait mugimendu eta elkarte, Biaizetara, Gazte Asanblada. Zangotzan, ze gazte mugimendu, bai mugimendu orokorrean ere aurkitzen ditugu? Gazte mugimendu bakarrik gu, Zangotzako Gazte Asanbladak. Gero badaude beste mugimenduan sartuta dauden gazteak ere, adibidez Sorginak talde feministan edo Biaizetara taldean gaude baitare gazte batzuk. Bai. Gero Zangotzan bada, elkartzen dira ere merkatu lokalak eta hainbat ekintza egiten dituzte elkartzeko eta herrian erosteko areagotzeko. Eta ez dakit, lehen bai gazte mugimenduan ekintza gehiago egiten genituela, adibidez antolatzen genuen San Silvestrea hemen, baina orain bertan bera utzi genuen Gazte Asanblada eta orain berriz hartu dugu ekintzak egiteko gogoak eta pixkanaka... Proiektua berreskuratzen ari gara. Bai. Eta arlo sozialeko elkarterik badugu ere bai? Biaizetara ekintzak egiten dituela noizbehinka. Duela, pasada astean egin genuen Euskararen eguna, Biaizetara azkenean da Euskara areagotzeko talde bat. Talde bat, mugimenduak egiten dituztela, ekintza ezberdinekin, herrian Euskara areagotzeko eta... Eta hori, tradizioa da, hemen ekainean urtero, Euskararen egun bat ospatzea. Eta pasada izan zen, eta nahiko ongi atera zen, espero genuen baino jende gehiago etorri zen, eta oso pozik atera ginen hortik. Eta gaztetxerik badugu? Ez. Ez. Hori da... Beste proiektu bat, Gazte Asanbladako beste proiektu bat. Udaletxera eskatzen diogun... Daramagu urte pilo, gaztetxe bat eskatzen,
eta ez dakit zergatik, ez da aurrera eramaten, ez dute aurrera laguntzen. ematen. Aurrekontuak badaude, lekuak badaude, baina udaletxeko gogoak ez Falta daude. dira. Eta zati honekin bukatzeko, galdetzagatik, baduzue nolabaiteko aldarrikapenik pendiente? Bai. Gazteek? Bai, frontoia. Orain arte egin ditugunak aparte, frontoia eskatu dugu. Ez dago frontoi publikorik hemen. Gaztetxea bezala daramagu urte pilo frontoi bat eskatzen, frontoi publiko bat. Eta zertan eragiten du, frontoi publiko bat ez izateak, zertan eragiten du? Esan dugun bezala, frontoia ez izateak jendea bakoitza haien bajeretan sartzea eragiten du. Eta azkenean, gure ustez, frontoia egonez, bizitza gehiago ikusiko zen. Bai, bizi sozial handiagoa egongo zen. Eta, bueno, ez bakarrik gazteentzat, baizik eta aurrentzat, orain badaude aur guztiak kaleetan jolasten eta polizia joaten da, baloiak kentzea eta, bueno, azkenean gauean ezin gara inon sartu eta kaletik hori da, azkenean udan gustatzen zaigu gauetan ateratzea gazteoi eta ez dugu ezer egiteko, ez tabernetara joaten ez bagara, jolastu nahi badugu baloiarekin edo azkenean kaletik gabiltza baloiarekin eta zarata egiten dugunez Bai, denetarako beharrezkoa frontoi bat. Bai, herri bazkariak egiteko, ez dakit kontzertuak egiteko, aurrentzat, bai. Eske Nafarroan ia herri guztietan badago frontoia eta hemen ez dago, eta ez dugu lertzen zergatik. Baina, udaletxeari... Bai, berriz. Deitzen dugu, ez? Euskararen presentzia lagun giroan, herrian, zertan hitz egiten da, ze hizkuntzetan solasten zarete? Normalean gaztelaniaz. Egia da, bueno, gure artean bilerak eta barre egiten ditugunean saiatzen gara euskaraz egiten, baina badago ere badira pertsona askok euskaraz ez dakitena. Esan dugun bezala azkenean jende gehiana eskolara doa eta ez daki euskeraz, ez dugu euskera ikasten. Orduan batzuetan zaila da euskaraz hitz egitea herritik. Bai, eta bueno, hori baldin badago pertsona bakarra euskara ez dakiena, gaztelaniaz egin behar dugu, orduan hartzen dugu ohitura hori eta ohiturarekin adibidez pertsona hori ez badago, ja gure artean gaztelaniaz egitea ateratzen zaigu, nahi gabe. Azkenean nabari da Aragoien ondoan egoteko. Influentzia dauka. Hori da. Herrian gazteak elkartzen zate? Bai, beraz lehenago ezan bezala haurtzaru denboran bada kirolaren inguruan elkartzeko parada, batez ere. Eta gero, dira 3 dantza talde, 3 uski bikindarrak eta borgaintzi, hortaz ere gazte hainitz sortzen dira talde horietan. Eta bada musika eskola bat ere, gaztetan hainitzek musika jotzen dute. Eta gero handitzean badira elkarte batzu, hor batez ere pesta komiteak, egit bakotxak badu berea, eta hautatzen alduzu ean nahi duzun sartu batean ala ez. Gazteen arteko elkartasunik bada? Bai, justuki bada hainitz. Ejanen nuke gazteek ez dutela hainitz pasatzen bakarrik denbora. Beti edo talde batean sartuak dira, edo eskolan dituzte lagunak, baina hemen bada aukera edozein aktibitate edo talde aktibitate egiteko, eta hori da gehienek egiten dena. Justuki biziki zaila da integratzea gaztea zirelarik eta ez dutularik aktibitate bat egiten bat ere. Baduzue gaztetxerik herrian? Bai, badugu bat aldaka gaztetxea. Eta beraz, amikuseko gazte hainitz barne gira, markiarekin biak barne gira. Eta hainbat ekitaldi proposatzen ditugu urtean zehar.
bertzetik bestak, inauteak, halako gauzak antolatzeko gazteen artean egiten dituzue gauzoiek? Bai, libertimendua eta hori kitzikantzak elkarteak antolatzen ditu, barnean badira gaztetxekoak ere, pixkat nahasiak dira. Eta gero ikusgarriak, adibidez, dantza taldeek ikusgarriak proposatzen dituzte Amikuze eta iparralde osoan. Azkenean elkarte guztiak pixkat nahasten gira, adibidez, Doapauleko pestetan elkarteen eguna, beraz hor ere ekitaldiak elkarteen artean sortuak dira, ez bai, bada nahasketa. Kontatuko diguzi pixket gehiago nolakoak diren Donapaleuko bestak? Bai, orduan 3 egun irauten ditu, kasik 4, uste dut, aste arte badela. Beraz badira kontzertuak, bada plaza bat Donapaule erdian, eta hor pasatzen dira kontzertu lodiak, eta plaza horretan badira 3 ostatu, eta beraz ostatuak ateratzen dituzte terrazak kanpoan, beraz jendea elgarrikin egoiten da, kontzertua entzuten alda ostatutik, biziki untsa pasatzen alda. Gazteak heldu dira denak Donapaulera, eta gero kontzertuetatik badira bazkariak, beraz bada bertsu bazkaria antolatua ere, hori usu igandez. Ikastolak ere proposatzen horzira latxetan afari bat. Eta gero badira suziriak Donapauleko pestak bukatzeko. Beraz hor, familia guztiak aldu dira, biziki polita da. Eta gero aipatzen duzu libertimenduak edo, zer bai? Orduan, libertimendua da aspaldiko zerbait da, lehenu, beraz, xanti bate egiten da lehenik libertimendua intzin. Lehenago, beraz, buhami edo jendea abiantzen etxeetara jatekoa eta galde egitera, eta beraz hori egiten dugu, baina orain ostatu egiten dugu itzulia, eta beraz kontsumitzen dugu, edaten, kantatzen, untsa pasatzen dugu, eta denak zirtzilez bestituak dira, eta gero bada libertimendu eguna, eta hor errian zer eta Amikuze inguruan pasatu diren solasak aipatzen dira plazan azkar, eta pixkat trupatuz eta humorearen inguruan. Hoi, inauteriak dire edo ez? Ez da berdin. Inauteri mota bat, janen dugu. Eta badira ondoan inauteriak eskolak dituzte antolatzen, nun aurrak mozto jotzen diren eta erakasleak ere, eta familiak ere. Badira bi inauteria azkenean Donapaulen. Gero bertzealde, baduzue bertan zinemarik edo antzerki talderik edo zerbait? Orduan, bada antzerki talde bat Donapaulen, baina uste dut horiek bakarrik frantsesez egiten dutela antzerkia. Badugu zinema bat, eta zinema handiagoa da orain, lehen bazen sala bat bakarrik orain badira bi. Eta hortan, untsa dena da elkarte bakotsak kaitan alduela data bat, eszena gainean proposatzeko nahi duen ekitaldia, beraz izan adina antzerki, kontzertu, dantza ikusgarri, Eta beraz, azkenean elkarte bakotsak erabiltzen badu data hori, urtean zehar badira parada initz ikusteko ikusgarri desberdin. Europa mailan ematen diren kontuek, ze puntutaraino axola edo kezkatzen zaituzte zuen? Ez diogu garrantzi handirik ematen. Ez, agian ekonomikoki, baina pertsonalki ez zaigu. Eta estatu mailan ematen diren kontuek, hartzen diren erabakiek gobernu mailan, estatu mailan? Berdin, ekonomikoki bai, baina pertsonalki, batzutan bai, baina... Eta politikoki adibidez, zer da gehien arduratzen dizuena? Agian Nafarroa mailan, Euskal Herria mailan ematen diren
herriek eta. Bai. Nik uste azkenean influentzia gehiago dugu Udaletxeaz. udaletxeaz, osea, Eta hemen Nafarroaz. herrian egiten denaz, Bai. eta Nafarroa hori da. Ez estatu mailan hartzen diren erabakiez. Vale. Eta zein da Euskal Herrikiko duzuen ikuspegia? Uste dugu Euskal Herria, hori, Euskadi, Nafarroa eta Iparraldea dela. Eta Hori. horren parte sentitzen gara, Hori da. ezakit normala dela, iruditzen zaigu, ze horren parte gara, historian dago idatzita eta Euskal Herria gara. Egia da herrian ez dela Ez da ikuspegi hori ikusten. hori, gutxi batzuk gara horrela sentitzen garenak, baino hori gure kasua hori da, Bai. Leirek esan duena. Ze ikuspegi duzue bertako gazteek orokorki Europarekiko? Uste dut hemengo gazteak ez dugula iritzia handirik Europarekiko. Hola, 0tik 10-era, Uste dut badakigula Europan girela, Europak legeak egiten dituela, Europan aldarrikatzen direla gauza batzu. Hori badakigula uste dut, gero interesa haratagokorik badenez uste ez dakit, boste janen nuke. herri bertako kontuekin zer ardura duzue gazteek? Gazten ardura gaur egun, ipatutakoak, uste dut gazteek kirola maite dutela, kirola egin nahi dutela, pesta ere bai, pesta, eta sanoki, zengo da jan giro on batean, eta gero gaietan gaurko erronkak direnak, aipatu ditugunak, inguramena geroa, ustez, lanbidea, etxe bizitza, entzuten direnak. Eskualde mailan ere baduzue parte hartzen duzue iten diren gauzetan eta Bai, ustez, jakin behar da beraz 24 egi bat dira Dona Paule inguruan, eta bada dinamika bat, ala ere bertan egi bakotsak badu komite bat, deitzen dena, gazte talde bat, antolatzen dituztenak egiko bestak, eta beraz, ezker eskuin egi batetik bestera ibiltzen da ere jendea, eta Iparralde mailan ere, baina Amikuzen gaindi ere, hor da egiten animazioa, eta beraz, deia jadanik hor elkar ezagutza bultzatzen da. Eta gero nahi baliz gehiago elkarte batzu badira, bakotxa engaiatzen da nahi duen elkartean, Sabinak ejan du hastean gaztetxean gira, dantza taldean, badaloko historio, dantza taldeak ikusgarri behi bat prestatzen du, gaztetxearekin ekitaldiak itzordu batzu egiten dira urtean zehar, hor dauntan nahi ditaizke igandea jatsalde batzu animatu. Ondotik bada tokian kitzikatzank taldea, hau da iaute garaian libertimendua eta xantzi batean antolatzen duten taldea. Badira olako bakotsak hautatzen du zertan lan egin nahi duen, kulturan, kirolan, artean, bai gaztea engaiatzen da. Akitania inguruko gauzek interesatzen zaizkizue edo? Uste dut ez dugula ikusten Akitania eta Europa urjun ikusten ditugula. Bada orain elkargoa sortu zen dola urte zonbaitzu, uste dut hor gure buruan zerbait egiten nauku, zen eta Iparralde hartzen baitu. Eta hor identifikatzen dira gehiago janezake. Gero Akitania mailan diru laguntza bat bali bada agian, baina ez dugu hola interesa handiagorik ene ustez. Eta Frantziar estatuarekiko duzuen ardura edo? Ejan da, bizigira Iparraldea solas, baina bizigira lujalde administratiboa ere Frantzia da. Paris, anitz dugu ardatza, hor hauteskundeak izan dira lehendakaria bozkatzen izan dira jendeak. Guk bozkatzen dugu edo ez, autu bat da, baina telebista frantsesez dugu gehiena. Erreferentziak janezake frantsesak dira ere anitz.
inglesak gehitzen dira, euskaldun batzu, baina murgilduak dira ahunt ala ere inguru giro batean. Han ikusten denek euskara ez dakite, ez dute emaiten. Bagira, murgilduak dira olako ingurune batean. Zein da Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Gu, Sabinarekin euskaldun ditzen gira, gure identitatea nortasuna hor dugu eta beraz Euskalegiarekin identifikatzen gira gure gauza da, gure biziplena, ez dakit nola jano behar den, naturaltasunez. Jakiten dira, badakizkigu EAN eta Nafarroan gertatzen direnak badira orain kanalak, informatzeko kanalak eta ahemanak ere badira. Ez dakit naturaltasunez egiten den zerbait, baina gu Sabina eta biak euskaldunak dira. Baina gero amikusen beste gazteek agian ez dute denek ikuspegi hori ukanen. Ze hizkuntza ikasten dira hemen orokorrean edo gehien bat? Frantsesa. Elebidunak dira frantsesa euskara. Gero kolegioan, beraz, 15 urte artean hautatzen dira bi hizkuntza, hizkuntza, espainola eta inglesa. Hori 18 urte arte ikasten dugu, berezitzen dira. Eta gero bakotsak egiten du nahi duena, alemana ikasi nuen, eta gero bakotsak nahi duena. Euskararen egoera zein da orokorrean hemen Donapaleun? Erraiten da, iparraldeko zifrean erraiten da augen edo 0-18 urte artean ikasketa prozesu horretan 70%, augen 70% ez duela euskararekin ahemanik. Zifre aski azkar bat da, erraiteko azkenan 70%ak lotura bat baduela, egan nahi du elebidun ikastola, aheman bat baduela, behar badakiela existitzen dela ere, 70%. Han ikusten, egan ezake, ala ere gehienek badakite badela euskara, hori bai. Gero jakitea eguneroko hizkuntza bat izaiten aldela hori kopurua ustez txipitzen da. Ez dakit tresna bat bezala ikusten duten edo komunikatzeko tresna bat ikusten duten denek. Hala ere, ustio egiteko, uste dut orain normalizatua dela euskara ikastea, euskaraz hitz egitea, karrikan hitz egiten aldugu euskaraz, dendetan sartzean agurtzen alda, galde egiten alda euskaraz. Hots orain panoraman da, hizkuntza, euskararena. Ikastolak gero eta jakasta gehiago du. Elebidun sailak azkartzea badu. Orain ikusi behar da ze elebiduntasun manera, baina ustez da behar bada. Ene ustez abiadura bat bada eta segia entzina. Etxeetan, euskeraz dakiten etxeetan, euskeraz solasten da? Depende familiak nola hartu duen ohidura ere, baina badira bi gurasoek euskara dakiten familiak, hor ustez euskaraz egiten den solasa da edo trukea. Orain nire adibide hartzeko, nire amarekin frantsesez, enaitarekin euskaraz, bada holako familia anitz, batekin hizkuntza bat bestearekin bestea. Jakinez hizkuntz, gero elkarrizketa globala behar bat frantsesez egiten dela. Etxeko hizkuntza ustez aldako jada ere, ikusi behar da, bada dinamika bat aekari esker gurasoek euskara ikasten dute ere. Bada holako perfil bat ikastolan emaiten auja eta beraz gurasoek euskara ikasten minimo bat jakiteko. Hori etortzen da ere, hor gaztaroan euskara ez dakitenek, euskara ikasiko dute agian aujeekin eta hor da ikusi beharko zer sortzen da eskolaz kanpo, udalekuak, aisialdi momentuak euskaraz
azkenan mugimendu bat izaiteko eta denek euskaraz egiteko ikastolatik kanpo, familiatik kanpo, eta Donapaleun Amikuzen. Zuek lagun artean nola egiten duzue? Depende ze lagun beti. Jan ezake alere euskara dela, ene lagun taldeetan euskara nagusi dela, Sabinarekin etxe paretik ere ibili gira, nola jan badugu iparraldeko lagunak ditugu ere, eta euskaldunak, baditugu tokikoak, ikastolakoak, eta gero kiroletakoak ejan bezala. Beraz hor ikastolakoekin ara izakian euskaraz egiten da, baina usu, ez da ez hor garitu da, usu gero kirol munduan, aixialdi denboran, ala ere frantsesez egiten da, hau da batek euskaraz badaki, denek egiten dugu gero frantsesez. Baina gero badugu ikuspegi hori iparraldekoa eta baditugu iparraldeko lagunak eta hor euskaraz egiten dela jan dezake. Administrazio mailan udaletxetik eta hola gauzak, paperak eta euskeraz egiteko aukera ematen da edo ez? Aukera emaiten da. Orain ari da dinamika bat miaritzen eta ari dira administrazio paperak ezkontzeko aurra sortzen denean eta euskaratzen. Liburuska edo familia liburuska hautatzen duzu, uste dut hautatzen duzuela euskaraz edo frantsez edo elebiduna da, ez dakit. Beraz, ari da mugimendu bat hartzen, eta miaritzetik, behar da denbora orain Dona Paulera arte argibatzeko. Egun panelak, sinalitika eta elebidunaz egiten dira oroak, baina administratiboko paperetan frantsesez da, elebakarrez. Zuri. Eta ederki segi. Berdin. Eskerrik asko. Bertze bat arte.